19. korrikaren mezua zabaltzeko asmoz, korrika kulturalak 3 lehiaketa egingo ditu. Bideokopla lehiaketa. 6 koplaz osatutako bertsoaldia bideoz grabatu. Parte hartzaileak, euskaltegietako taldeak zein praktika egitasmoetako taldeak. Gaia, helduen euskalduntzea. Saria, talde irabazlearentzako bertso baskaria sagardotegia. Abestiaren bertsioen lehiaketa. Musika talde bakoitzak, korrika 19ko abestiaren bertsioa prestatu beharko du. Letra bere horretan mantenduz, eta musika bere estilora egokituz. Saria, taldearentzako egonaldi bat. Bideo lehiaketa. Parte hartzaileak bere euskalkiaren inguruan nahi duen informazioa zabaldu beharko du. 3 minututik beherako iraupeneko bideo batean eta euskaldun korrika 19aren leloa gutxienez behin erabiliz. Saria, makgailu bat. Lanak martxoaren 9 baino lehen bidali behar dira. Informazio gehiago korrika.eus.